Mendekotasun egoeran dauden pertsonentzako arreta heziketa zikloa 2016-17 ikasturtean hasi ginen hemen Zuleibarren eskaintzen. Ordutik hona, ibilbidea oso zabala izan da, eta Arratiako egoitzarekin, Piedadeondo egoitzarekin eta Jandoniz egoitzarekin harreman oso estu eduki dugu ordutik honda. Esan nahi dut, harremana estu izateaz aparte, sendotu behin dugu gure harremana eurekaz. Aipatzekoa eta eskertzekoa benetan euren laguntza ziklo hau hasi garenetik. Eure laguntza barik hau ezinezkoa izango za. Eusgara proiektua dela eta bai esan gureko nauke proiektu horregaz bat egiten dugula. Euren helburua gure helburua dalako. Hau da, euskara indartzea eta arlo profesionalean zein akademikoan. Euskararen erabilera ez da gure kasuan estadistika kontu bat, zertxo bat gehiago da. Arlo emozionala lantzen dugu euskararen bidez. Euskarak badu hori, maitasun kutsu hori, eta kontutan hartu behar dugu egoitzatan dagoen jendea, adineko jendea, euskararen erabilera dela bere ama hizkuntza eta dela nagusia. Gure ikasleak naiz eta gazteak izan, jabetu dira horretaz eta badakie zein garrantzitsuedan harremanak izatea euskeraz. Alde handia dago harremanak euskeraz izan, ala gazteleraz izan.